www.radiomaria.info. Itateko eskola publikaren alde, gaur esan behar dugu, azpimarratu nahi dugu, zoriontzikoa dela gurekin batera hezkuntza komunitate handi bat aldarrikatzea momentu honetan dagoela beharra adosteko aurrera begirako ibilbide positibo bat elkarrekin jorratzeko. Orain arte egon diren murrizketa horiek gainditzeko urratsak ematea, urrats horiek egotea zehaztuak, eta gu prez egonen garela horren inguruan adosteko, lan egiteko, eta aurrera begira bide positibo batekin jotzeko, eta bar, eta hori da gure aldarrikapena. Patentzia, se acaba la patentzia! Aldarrikatu nahi dugu alde batetik beharrezkoa dela aurrera eramateko nahi ditugun neurriak finantziazio konpromiso eta ez bakarri gobernotik edo gobernu sustengatzen duten partietatik, baizik eta oro har gizarte osoaren konpromisoa benetazko hezkuntza publikoaren kalitatea bermatzeko. Horregatik aldarrikatzen dugula baita ere finantziazio legea beharrezkoa dela. Ez gara tuntunak, nahi dugu ituna.